Ziur, geroz eta gehiago erabiltzen duzula zure smartphonea edozertarako. Pentsatu al duzu horrek ekar ditzakeen arriskuetan? Ohiko mehatxuetako bat phishinga da. Ba al dakizu zer den? Iruzur mota bat da, zure informazio konfidentziala lortzea helburu duena. Adibidez, zure kontuetako pasahitzak edo kreditu txartelen zenbakia. Horretarako, itxura ofiziala duen mezu bat bidaltzen dizute konfidantzazko enpresa edo pertsona bat direla esanez. Mezu hori posta elektroniko bidez bidaltzen dute normalean, baina SMS, telefono deiak edo sare sozialak ere erabil ditzakete. Phishing izena ingelesezko fishing hitzetik dator, hau da, arrantza. Izan ere, erabiltzaileek amua irentsi dezaten saiatzen dira. Arriskutsua dirudi, ezta? Hona hemen mehatxua saihesteko hainbat aholku. Ez eman zure datuak posta elektroniko bidez. Enpresek ez dizute inoiz finantza daturik ez pasahitzik eskatuko bide honetatik. Mezua susmagarria iruditzen bazaizu, ez egin klik bertako esteketan. Ziur egon nahi baduzu, deitu mezuaren ustezko bidaltzaileari. Ofiziala dela uste duzun orri batean sartzen bazara, egiaztatu helbidearen hasieran HTTPS jartzen duela, eta ondoan kandadu itxi bat dagoela. Ziurtatu bisitatu nahi duzun web orriaren helbidea zuzen idatzi duzula. Helbide ezagunenei letraren bat aldatuz jendea engainatzen saiatzen baitira. Phishingaren biktima izan zarela uste baduzu, zure pasahitz guztiak berehala aldatu eta jar zaitez harremanetan benetako enpresa edo erakundearekin. Orain garbi daukazu, ezta? Argi ibili, ez irentsi amua.